rol partietan batez ere ez ezagunekin jolasten duzunean, segurtasun neurriak oso garrantzitsuak dira. Karo, zuk ez dakizu historia nora jundaiteken, ez? Eta pertsonaia batek, agian, konstienteki bere ondo eginez, baina pertsonaiaren nahiak bilatuz, egin ditzake gauzak, mailan beste norbait deseroso sentidarazti dezakenak, ez? Imaginatu dezagun, hori ez da inoiz gertatuko, baina imaginatu dezagun, nire pertsonaiak, zure pertsonaia bortxatu egiten duela, ez? Adibidez, mailan dagoen norbaitek, ez da eroso egongo horrelako egoera batekin, ez? Orduan, horregatik, hasieratik planteatzen dira horrelako zeak, ez? Partida honetan ez ditugu sexu bortxaketarik eta egingo, ez da egongo indarkeriarik partida honetan, edo nik adibidez, ni erretzeari uzten ari natzaio oraintxe bertan, eta ez nuke nahi, tabakoa agertzea partida honetan. Beti ere ari gara fikziotik, eta noski, garbi da, garatu zaigu ez bortxaketen kasuan eta hortan ari garela, baina tabakoaren kasuan horrek ez esan nahi partidan erreko denik, baizik eta pertsonaia bat kontakizunean, fikzioan, zigarro bat piztu du eta hori ez dela egiten, adibidez. Hori da, zuk aurretik, horiek dira batez ere marrak eta beloak, ez zuk marra jartzen duzu, adibidez gai hau ez dut nahi partidan zehar inoiz ateratzea, eta beloak dira, atera daiteke, baina oso lausoki aterako dugu, ez? Gainetik pasako dugu olako zerbait gertatzen denean. Hainbat gauza atera daitezke. Interesgarria bai. Nire amona oraintxe bertan Alzheimerrakin dago, eta ez dut nahi, pixkat gaizki dauden adineko personak ez dut nahi agertzea partidan. Orain jende guztiak mailan badaki hori ez dela gertatuko, ez? Persona hori deseroso egongo delako. Gero badira, isas txartela da, adibidez aurretik planteatu ez den zerbait agertzen bada mailan eta zu benetan gaizki bazaude, isas txartel bat jartzen da mailaren erdian, eta norbaitek ikutzen badu isas txartel hori, esan nahi du gai hori saltatu egingo dugula. Eta gero, ate irikia da baita ere, edozein momentutan deseroso bazaude eta ez bazaude ondo, eta partidatik ateratzeko aukera daukazula eta lasai juteko. Hori batez ere, gehienetan ia inoiz ez da erabiltzen olako zearik benetan, azkenean denon artean atseginak izaten saiatzen gara, ezta? Baina egia da, ez ezagunekin jolasten duzunan, ez dakizu inoiz zer gertatu daiteke, nor daukazun ondoan, orduan hori segurtasun arau horiek horregatik jartzen.